Otelo, Fausto, Nabucco, nork ez ditu ezagutzen klasikoen artean operarik klasikoena. Eta horiek guztien artean, euskaldun batek duela urte asko egindako opera xumea. Juan Cruz Aldabaldetreku hain zuzen ere. Kaixo, Juan Cruz. Koño, Gurutxaga. Ze, pintore dira. Ez, guantxe galtzake plantxatzea. Kontzertu baino. Juan Cruz Aldabaldetreku. Bai. Seguruenik, zuk ez duzu erakargarri izango ez popa, ez roka, ez txa-txa-txa, hip-hop. Ez. Utxeri aurre egiteko zer. Nota batzu jarri eta zer daukazu. Popa. Popa. Doala popa. Bai. Ustelkeriari ere aurre egiteko, gitarra bat, bateria bat jarri eta zer daukazu. Roka. Opera beste kontu da. Helpi, la raya por el medio, por favor. Juan Cruz, da, Magno? Torres 10. Xeriko gara? Bai, zure txan zaude. Kaixo da. Bueno, hor daude, Pucciniren Tosca edo Madame Butterfly. Butterfly. Bueno, Butterfly. edo Verdiren La Traviata, Rigoletto. Funiculi. Yampa, funiculi, funicula, funicula. Oie bordila. Eta horien guztien artean, ezin ahaztu zure obra handia. Kalderete. Izenburua bakarrik esan da, seguruenik ez duzue jakingo zertaz ari garen. Beste postaren da. Bai, baina esango bagenu nola jarraitzen duen, agian, Kalderete, oe. Bai, ez da, aldearra. Juan baki ez zertaz aigean. Bai, Juan Jose, badakit operatiboei ez zaizuela batere gustatzen, hola derrepente eskatzea, kantatzea, ez dakit eszepzioren bat egin dezakezun. ETB baterako bada. Kalderete, kalderete, oe. Kalderete, oe. Kalderete, oe. Jak? Artxo zeu gai. Juan Jose, Nabucco opera, Asiriako erregeari buruzko opera da. Rigoletto, Mantuako dukadoaren bufoi konkordionari buruzko opera da. Mundu guztiak dakin bezala. Bai. Baina, Kalderete? Nondi? Kalderete, nola esango nuke ba. Kalderete da arkumia berdurakin. Atxuria, tipula, patatakin pixkan asto, da oso batera goxua. Naparrako tabernatan asko ateatzen platera. Oso goxua, Kalderete. Eta, Juan Jose, nondik etorri zitzaizun inspirazioa? Bueno, oso esplikazio erraxa dauka honek, Ni Karkastilloko antzokian, hango teatruan. Karkastillon? Bai, kontzertua. Eman da gero, afaltzea jun behar dit. Eta ordu ja gauian, behar du xamar, eta afaltzea jun behar dit. Hala, antxe ikusinean. Los dos cuñados. Baina? Horre xe jun behar. Egunean, para cenar, Kalderete. Claro. Kalderete eskatu nianik, baina ez zitela kartzen. Ez zitela kartzen, ez to jende pila. Oso nematu ditu taberna hortan. Kamerera gutxi igual. Antxe denak lanian, danik azkeneako, mi Kalderete, jende asko zeban, orduan, bitan esan behar izatenean, Kaltu xamar. Kamaero, Kalderete, mi Kalderete. Tartxe. Azkenean ekarri zian. Ordu ninean. Oe. Kalderete. Oe. Karkastilla. Txe, dos cuñados. Tripa ondo bete. Kalderetia. Errajan, eta kafiako pat, eta pudu ba.
Eta txupito bat. Finas hierbas. Finas. Eta, Jose, inportaz bazaizu, opari gisa, ningo... Bai, kantatuko da. Zuzertzinen ba, tenorea, baritonoa. Ez ni realen defensa. Orduan, oso ondo inozu. Ez pregunta. Kalderete, kalderete, oe. Kalderete, kalderete, oe. Kalderete, kalderete, derete, oe.